Ez da ezer agertzen. Ez da nirean ere. Ez du inon idatzita egon behar. Egun guztiak dira bakearen eguna. Nahi aldozu erantza pizka bat egin? Ez dugu azkin. Oso gauza garrantzitsuak ditugu esku artean. Ez da pentsatu ere, begira nola ikusten den guztia urdi. Oso polita da, baina ezin dire gainerako koloreak ikusi. Bai, noski behar den bezala. Behar den bezala. Ez dago gaizki, baina zerbait bat zaio. Urdina! Berdea! Urdina! Ene bada, alde bindu bakearen estatua. Bai, hala da. Egia esan, ez gairen inongo izatearen behar.